agintari, euskaltzainkide, kanpoko akademietako arduradun eta ordezkari, egunon bertara etorri zareten entzule guztioi, eta eskerrik asko. Euskaltzaindiaren 100 urteko jagon lana nolako izan den azaltzeko enkargu eman zitzaidalerik, zenbait mugarritara mugatu nahi izan nuen nire azalpena, bai baitakigu, 50 minutu itxuraz luze izan arren, gero labur eta motz gelditzen direla sarri. Zertara gatoz? Hau ere, ikasi egin behar baita. Zertara gatoz? Kontuan izatera, 100 urte dituela euskaltzaindiak eta hasieratik bi sail nagusitan banatu zela bere egitekoa. Batetik Iker saila, bestetik Iagon saila. Gaztelaniazko dokumentuetan, sekziones filologika y tutelar agiri da. 100 urteotan ze bide eraman du Iagon sailak, eta bide horretan ze mugarri izan ditu. 4 galdera ditugu argitzeko eske. Noiz nola sortu zen Iagon saila eta zertarako? Iagon lan horretan ze mugarri finka litezke? Zer eginda 100 urtez? Ze balorazio egin liteke Iagon sailaren lanaz? Zertan asmatu du, zertan ez? Aurrera begira, zer egin dezake Iagon sailak? Labur-labur aipatuko ditugu lehenengo hauek. 1919an eta 1920an 3 dokumentu atera ziren euskaltzaindiaren nolabaiteko sorrera arautzeko, sortarauak eta barne araudiak. 1919an Iaur saila esate zitzaion, egilea seguru asko ezelako eta bere hitz maitea zuelako, hala uste dut. Baina 1920an bai sortarauetan eta bai barneko arautegian esaten den bezala, jagon aipatzen da, hobeto esateko, jagote, jagole eta jagokide. Batez ere dot esparruko hitz berba arrunta da jagon, cuidar, vigilar, guardar, esan nahi duena, hots, zaindu, eta jagole zain edo zaindari. Une batetik aurrea hitz arrunt horri adiera teknikoa eman zitzaion, da batetik zaindu erabili zen, hortik dator euskaltzain eta euskaltzaindi, eztabaida izan zen, euskaltzaindi behar zuen ala euskaltzaingo, eta azkenean, uste dut bototara, euskaltzaindi erabaki zen. Eta jakina, bai zain eta bai jagon honek tradizio argia du Europako erdi eta iparraldean. Haietan, Pflege, Sprachpflege esaten da alemanez, suedieraz Wart, Sprachwart, norvegieraz Rokt, eta horiek guztiek gure jagon adiera bera edo oso antzeko badute. Eta biztan da hasierako jaur hitza alde batera utzi eta jagon zabaldu dela gero, Mitxelenaren esaldi bat ekarri du ona, 1000 bider esana da, badituela euskaltzaindionek bi sail berezi, jagon eta Iker sailak. Beraz, euskaltzaindiak bi sail ditu hasieratik. Zer dala eta euskaldunok hain maitea dugun bitasun hori sortu genuen bat sortu ordez? Nire ustez, honek esplikazio soziologiko argia du eta zuzena. Sabino Aranak, Hendaian, 1901 agian lehendik beste norbaitek beste nonbait, baina ni daki dela lehenengoz eta argi Sabino Aranak Hendaian 1901 esan zuen, para que el euskera se levante y viva, son indispensable a la vez dos belches dator, cosas.
hacer lo necesario para la vida, en grande o pequeño círculo, dentro de su propia tierra, eta hacerlo apto para satisfacer esas necesidades. Bilan dira. Euskara biziko bada, euskara beharrezko izan beharko du, zerbaitetan. Ikusiko zen neurritan, baina beharrezko izan beharko du. Eta gainera, euskara egokitu egin beharko da, ingurumen horretan aplikatu ahal izateko. Koldo Eleizaldeek, 1918an oinatin, luzeago eta nahi baduzue dotoreago, baina gauza bera esan zuen. La restauración del idioma vasco hay que considerarla desde dos puntos de vista. Aspecto social, restauración del uso diario y corriente en todas las clases sociales, eta restauración literaria y científica, que el euskera resulte capacitado y apto para todos los usos de nuestro pueblo. Beraz, bitasun hori, euskaltzaindiaren Iker eta Iagon sailak ez zuen kasualidadez egin, oso barruan sartuta zeon hori euskaltzaleen artean. 19 sekzion tutelar edo jaur saila sortu zeanean, bere egin beharrak lau zirela esan zen, bat, euskarazko literatura eginarazi, hortaz hitz egingo dugu gero, euskara sendotu, zabaldu eta irakatsi eragin. 3, erdarazko literatura lan egokienak euskerara itzuli eta hizkera garai bakar bat atondu emeki. Emeki hori ere ez da kasualidadea, eztabaida bizia baitzan une hartan, euskaltzaindiak goiti bera ezarri behar ote zuen gauetik goizera eredu bat, hala gizarte, belaunez belauneko prozedura lasaiago batean osatu behar ote zan. Hori idatzi zuenak, biztan da, emeki zioenean, edo erdibide bat, edo bide lasaia aipatzen zuela, eta ez bestea. Jagon sailaren egin beharrak, gero handik urtebetea, 20ko, sortarauetan ikusten duzu asko izan zirela, eta lehenengoa da, euskalki ororen odolez hasitako hizkuntza eredu bat, gertutzen jardungo du euskaldun guztiek idatzi irakurketan erabiltzekoa. Ikusten duzue hori sorpresa dela, eta hortaz gero hitz egingo dugu, ze hori beti pentsatu izan dugu guztiok, edo ia guztiok, hori Iker sailaren egitekoa dela, eta ez Jagon sailarena. Hor dauden guzti horietatik ikusten da, hainbat eginkizun ezagun erantzi zitzaizkiola espresuki Jagon sailari hasieran. Eta galdera, hau da, ze saili dagoki euskara batua lantzea? Euskararen batasun lanketa, Iagon sailari barkatu. Hau ez dut pasa aurrea eta pasa egin behar nuen. Ez, gehiegi pasa naiz. Hau. Hola. Euskararen batasun lanketa Jagon sailari dagokio. Honek esan nahi du, euskaltzainentzat euskara batua egitea etzela arazo linguistiko huts, eta agian etzela nagusiki arazo linguistikoa, soziolinguistikoa baizik. Perspektiba soziolinguistikotik tratatu behartzela euskararen batasun kontu hori, eta beraz Jagon sailetik eraman behartzela. Aldiz, hasierako askripzio hori ilaundu difuminatu egin zen 1976ko errege dekretuan. Hor esarri ziren, errege dekretu hortan esarri ziren, euskaltzaindia handik aurrea Akademia de la Lengua izatetik Real Akademia de la Lengua izatera pasako zela, eta gainera, bai, lehen bezala, 2 sekzio izango zituela, tutelar eta filologika, baina 10 eginkizun horietariko bakoitza zein saili zegokion ja etzan esaten. 2 sail ditu eta bistan da 10 eginkizun horietariko asko euskara batuari dagozkiona direla, ikusi A, B, C, bereziki D eta G. Horietanak euskara batuarekin loturi daude, baina ez da esaten ze sailetatik eraman behar den. Bada beste kontu bat, garai hartan
oso nabarmena. Ahozko jarduna eta irakurri idatzizkoa nola tratatze ziren hasierako jagon sailean. Batez ere, hitzezko jarduna nahi zen bultzatu ala idatzizkoa eta irakurrizkoa, eta erantzuna argia da. Aurreko sortarau eta barne araudi horietatik esaldi batzuk atera ditut eta beltzez jarri. Konkretuki 1920ko sortarauetan hizkuntza eredu bat albait erabatetsuena euskaldun guztiek idatz irakurketan erabiltzekoa, hori etzan planteatzen hizketarako. Eskoletarako testu liburu, horma irudi, hori dena irakurri eta idazteko materiala da. Bere bat, Eliza eta herri agintarien argitarakizunetan. Berriro ere, idatzizkoan ari gara. Berdin, izparringietan, bideetan, ala katalogoetan, agerrioidien iragarkiak. Idatziz, irakurtzeko materiala dira. Euskal idazleen sari lehiaketak, ez bertsolarien sari lehiaketak. Idazteun, beraz, Elizaren dokumentazio tekniko eta literatura unibersaleko obra itzultzea, berriro ere, idatzizkoan ari gara. Euskal testu zaharrak axolaz bildu eta argitaratzea. Beraz, Euskaltzaindiaren enfokea, 1919-20an, irakur idatzizko planoan oso zentraturik zegoen. Zergatik? Ez dago argi, nik 3 hipotesi edo 3 elementu ditut buruan eta hauek dira. Euskara indarberritu nahia bidegabe larria da. Salakuntza horri erantzun nahi zion 1920 epean Euskaltzaindiak. Eta zergatik esate zen euskara indarberritu nahia bidegabe larria zela, esate zen akordatu, oso ezagunak direlako, Unamuno 1900 abuztuaren 26ko itzaldia Arriagan, akordatu 1918 inguruan Pio Barojak, akordatu 1933an berriro Unamuno Madrilgo gorteetan, egin da berriro esaten da, zuen hizkuntza honek ez du balio, eta arazoa ez da kanpoko eragile indartsuek eraso egiten dutela eta horregatik ari dela ahultzen, ez. Hizkuntzak bere baitan dauka orbana, mantxa, ezintasuna, ezin da konpondu. Berezkoa du ezintasun hori gizarte moderno batean hitzez eta idatziz jarduteko. Eta salakuntza horri erantzuteko sistema bat zan, literatura ederra sortu, edozein dokumentu euskerara itzuli eta erakutsi ikusten nola egin liteken. Beraz, hori zan motiboetako bat, nire ustez, Euskaltzaindia irakur idatzizko planoan hainbat zentratu izateko. Beste kontu bate bazan, jendeak lehenez, baina orduako ia bai eta gero gehiago alfabetatu beharra zeukan lanerako eta eguneroko periodikoa irakurri nahi bazun, irakurtzen jakin behar zuen. Eta mundu horretan euskerak presentzia izatean nahi bagenun, euskaldun jende xehea alfabetatu behar genuen, beraz berriro ere irakurtzen erakutsi behar genion eta hurrengo pauso batean idazten, beraz berriro ere irakur idatzizko planoak zuen gailentasuna. Eta jakina, orduko euskaltzaleak gaurko gehienak bezala, egingarrienetik abiatu ziren. Askotan, esan zaio, hiztun herri txikietako language loyalist direlako hoien multzoari esan zaio irrazionaltasunaren osinean eroritako jendea dala, ez dula buru argiz jarduten. Orduko euskaltzaleak, oraingoak bezala, nahiko arrazoi bidezko jendea ziren. Burua bere lekuan zutena, eta besteak beste, bazekiten, hoberena eta egingarria ez direla beti. Gauza bera, eta horrelakoetan egingarritik hasi behar dela, beste hobea izanik ere egin ezin delako. Eta jakina egingarriagoa zan, doktrina euskeraz txukun
jarri eta imprimatu eta zabaltzea, Astiarrago sagardotegitan erdera oraindik sartzen ari ez bazan ere, Donostiako kalean bilintzen garaiko euskera galdu zelarik, berriro jende guztia parte zarrean euskeraz hitz egiten jartzea baino. Errezagoa zen, idatzizkoan interbenitzea, ahozkoan baino, eta beraz, egingarrienetik, bideragarrienetik abiatu ziren. Jagon lan hori, termino nahi baduzue, zientifiko, kontzeptualetara egaldatuz, nola txerta liteke 20. mendean, batez ere 1960ko hamarkadatik ona, eta orain 21. mende honetan, zabaldu den kontzeptu eskema ezagunarekin, language planning, eta 1981tik ona, reversing language shift. Kontzeptu horiekin nola ezkontzen da, nola uztartzen da jagon lana. Ez dago dudarik, jagon lana oro har, status plangintzarekin berdindu litekeela, eta hala berdindu izan dugu nik uste guztiok edo gehienok sarri. Baina, esan dizuet, niretzate sorpresa izan da ez bainekien hori. Hasieran, hizkuntzaren estandarizazioa, korpus plangintza ere bazala jagon lanaren egitekoa. Baina nagusiki status planning da berea. Eta jakina, hizkuntza baten statusa indartu nahi badugu, lehenengo galdera da, eta ze arraio da hizkuntza baten statusa? Hola esan da, garbia dirudi, baina galdetzen dizutenean, nik zuei oain esango banizue hartu papertxo bat, eta arkatza, eta jarri dezue 2-3 lerrotan hizkuntza statusa zer den, eta gehienok hontan espezialistak zaretelarik, seguru altzaudete guztiok erantzun bakarra, berdina, antzekoa, nolabait ere bateragarria emango zenuketela? Ez dakit. Galdetu inberdio geure buruari, zer da hizkuntza statusa? Galdera horri bate baino gehiagok erantzun izan dio. Makik, esate baterako, lehendik 1973an esan zuen, baina gero 86an garbiago irakurri genion, honela esate zuen. The phases of language status are demographic, economic, cultural, social, political, and juridical. Atalak ditu status horrek, eta atal horren bakoitzaren garrantzia kontuan hartzekoa da. Hortik etorri da, hau nire interpretazioa da, analisi anizkoitza eskatzen duenez status plangintzak, hortik etorri da, status plangintz osoaz gainera horren barruko zenbait atal bereizi izana. Badakizue, 1989an Robert B. Cooperrek nola kaleratu zuen eta arrakasta handia lortu bere acquisition planning delakoarekin, eskuratze plangintza. Geroztik, gauza berriagoa da hau, prestige planning ikusi dugu, eta Fishmanengandik jasoa dugularik hor dago nortasun plangintza edo identity planning ere. Eta hoitako bakoitzak merezi du bere lekua eta bere aparteko trataera. Alde hortatik, status planning modu bat da reversing language shift edo euskeraz hizkuntza indarberritzea inbe. Ohiko top-down planning formulari RLS inbe honek bottom-up moldea erantzi dio, konzentrazio demografiko sendoa arnasguneen garrantzia azpimarratzen du, eta bere ezaugarri nagusia hiztunen eguneroko jardun arruntean zentratzea da. Ama hizkuntza nagusi delarik hor. Gogoratu zer esate zuen zerak
Eleizaldek 1918an, eta hemen ez dago kasualidaderik. El aspecto social, la restauración del idioma vasco, no en las escuelas y en la radio y en el periódico, la restauración del idioma vasco en el uso diario y corriente de todas las clases sociales. El uso diario y corriente. Hori da, gero, handik 73 urtera, Fishmanek esan duena, baina handik 73 urtera gu lehenago, Eta ez gira hontaz jabetzen. Jendeak burua nekatu itezun hemen. Eta esate zituen gauzak, ez zian txorakeriak. RLS inbe horren egina osoaren epizentroa badakizu zein dan. Ama hizkuntzaren belaunez belauneko jarraipena. Intergenerational continuity edo intergenerational transmission of the mother tongue. Hori da guk errazegi ahaztu izan duguna, hortaz itzengo dugu gero. Nola nahi ere, kontestu horretan kokatzen da Jagonsaila eta kontestu horretan zer egin du 100 urteotan. Bost alorretan lan egin du. Bat, euskara batu, sortu eta zabaltzea. Hasieran behintzat, bere alorrekoa zen, gero badakigu hori difuminatu indala, eta nik uste gehienontzat, espezialista gehienentzat hori ikersalean dagoela. Baina hasieran, espresuki, hori Jagonek egindakotzat hartu behar da. Zer gehiago egin du? Euskararen erabilera indar berritu, RLS inbe, status planning. Zer gehiago egin du? Euskara, bereziki euskara landua, eskuratzen lagundu, acquisition planning. Zer gehiago egin du? Euskara, Lizardik esango zukeenez, handik izoineko jantzi du. Prestige planning. Eta zer gehiago egin du euskaltzaindiak? Euskal nortasuna babestu eta aldarrikatu du. Badela aspaldidanik datorren konstelazio endokultural argi eta nabarmen bat, Europako mendebaldean pareko berezitasun handirik ez duenik, hau berezia da beste askotatik, eta horri dagozkion tasun eta ezaugarriak etengabe aldatuz baldin badoaz ere, bere baitan biltzen ditun oinarrizko ezaugarri horien babesa eta aldarrikapena izan da eta bada euskaltzaindiaren bereziki bertako Jagonsailaren eginkizun. Ikus ditzagun bostok banan-banan, euskara batua, zer egin da hor? Batetik, hizkuntza eredu bateratua sortu eta finkatzen lan handi eginda. Lan hori, ez dut esango bukatua dagoenik, baina nagusiki kodestatze faseari dagokionez egina dago eta eginda 100 urteotan. Parterik handiena, 78tik ona, baina parte handi horren aurrekari asko aurreko 50 urteetan. Beraz, codification edo arau emate zabala eginda, zerak hemen maki jarri dut eta oker jarri dut Charles A. Fergusonek sortutako graphization, grammatication eta lexication ataloiek landu dira. Gaur, badugu euskal ortografia, badugu euskal aditza, deklinabidea eta gramatikaren hainbat ezaugarri aski ongi definiturik, eta baditugu hitzaltxorrari dagozkion bilduma ederrak, hasi orotarik euskal hiztegitik eta eguneroko jarduneako hiztegirik laburren eraino, eta horretan, 3 horietan euskaltzaindiaren jarduna nabarmena izan da. Euskararen erabilera indarberritzen saiatu da Jagonsaila, baina kontuan izan behar da, hau oso da funtsezko aurretik gure hizlari nagusi hauetako bate baino gehiagok esan du, lan hau askorena izan da, eta askorena da, eta fruiturik emango badu, askorena izan behar du.
partaide izan liteke horretan Euskaltzaindia. Ez bidegile bakar, inondik inora. Instantzia bat baino gehiago saiatu da Euskaltzaindia sortu aurretik lan honetan, egunen batean hori argitu beharko da, gaur ez da unea, eta saio asko eginda gure artean euskararen erabilera indarberritzeko, bai goiti bera eta bai beti gora. Goiti berakoetan, biztan da, azkeneko 40 urtean, aginte organo berriak, Eusko Jaurlaritza bereziki, eta zahar berrituak, Nafarroako gobernua, foru aldundiak, horretan jardun dira eta horretan dihardute. Hoie bakarrik ez, eta gaur Iruñean gaudelarik bereziki azpimarratzeko iruditzen zait, Nafarroan beste hainbatek ere bere alea, bere hazia, bere ekarpena utzia digu. Garai batean, Amadeo Marko presidenteak, Jose Mari Satrustegi Euskaltzaina tarteko zelarik, seguruenik, Urmeneta jauna esparru ekonomikoan, horiek guztiek ere bere ekarpena egin diote euskararen erabilera indarberritzeko hainbat saio txo edo saio garrantzitsu hori. Eta gero, jakina, behetik gorako jardun bizia gertatu da Euskaltzainditik kanpora, udalerri eta eskualdeetan bereziki. Zer lortu da? Eginda, bale, bai, eta zer lortu da? Zer lortu da euskararen erabilera indarberritzeko alorrean RLS inbe perspektibatik? Esparru formaletan, hezkuntzan, komunikabideetan, administrazioan, literaturan, aurrera eginda, oro har. Eskola munduan asko aurreratu da. Kanpoko aditu bat baino gehiago ona etortzen denean, ez naiz esageratzen ari, harritu egiten da, 40 urtean, are lehenengo 30 urtean egindan aurrerapenarekin. EAen bereziki, eta Nafarroan nabarmen, iparraldean apalago. Kultura esparruan bereziki gauza desente egiten da, Gipuzkoan batez ere, euskaraz, komunikabideetan eta administrazioan gauzak erdizka doaz. Baina oro har, aurrera, egin da, zenbait kasutan, nabarmen, egin da, esparru formaletan, aurrera. Garai batean, euskarak ez du hortarako balio esaten zen esparru horiek ditugu gaur, askogatik landuenak. Aldiz, esparru informaletan, batez ere etxean, lagunartean, kale bizitza arruntean, hiriburuetan atzera eta aurrera eginda aldi berean. Donostia ezagutzen dut nik ongien, eta gogoan dut, 8, 10, 14 urte nituelarik, ze bizita zuen, eta 20 urte nituelarik ere bai, euskarak Bretxa aldean, ze erraza zen Partezarreko tabernetara joan, eta baso erdi ataidak, beltza edo txuria euskaraz eskatzea, mundu guztia euskalduna zen. Gaur, gehienak ez dira ez euskaldun eta ez Iberiar peninsulako. Hala da, denean ez da aurrera egin. Gauza batzutan, euskarak aurrera egin du hiriburuetan, besteetan atzera. Bietakoa daude. Baina eskualde eta herri euskaldunenetan hor nabarmen atzera doa euskara. Eguneroko jardun arruntean, leku horietan hain ohikoa izan den nagusitasun mailari ezin eutsian ari gara. Arnasguneak ahultzen ari zaizkigu eta horiek ditugu gure belaunez belauneko transmisioaren oinarri indartsu bizi emankor oparoenak. Gazi gozozko emaitza dago beraz 100 urteko perspektiban. Eta zer egin du perspektiba global horretan Jagon Sailak?
esan dugu, askoren lana dela hau, baita zer egin du Jagon sailak. Gogo eta lana, euskalgintzaren lehentasun eskema, Seber Altuberi inbertzaio hemen aipamena, 1933, 36 arte, bere lana, edozein gune eta foro akademiko soziolinguistikoetan gaur ere inolako lotsarik gabe aurkez liteke. Funtsezkoa da berak egin zuen lana. Argitze saio handiak egin zian, 1956tik 1961 okerrezpanago 4 euskaltzaleen 4 biltzar egin ziren. 1978an euskararen liburu zuria argitaratu zen. Nondik gatoz, non gaude, nora joan gaitezke galdera hoien inguruko gogo eta lan handik egin ziren, ez euskaltzaindi barruan, baina bai euskaltzaindiaren babesez eta bulkadaz. Eta geroztik ere jardunaldi eta mintegi asko egiten ari da euskaltzaindia Jagon alorrean. Gogo eta lan hori funtsezkoa izan da. Eta gogoetaz norbaitek esango du bai, baina hori preludio hutsa da, gero dator benetako zea, benetako zearen oinarria hau da. Eta oinarri hontan lan handia egin du euskaltzaindiak. Aplikazio lana ere egin izan du. Bereziki bertsolari saioak eta bertso lehiaketak 1960tik 80ra. Orain hori era autonomoan doa aurrera jakina eta ahaztu ite zaigu, baina garai hartan euskara etxezulotik nekez atera zitekeen garai hartan 100 eta 1000 euskaldun ekartzen zituen horrek herriko plazara inoiz Donostiako gogoan dut. Anoeta pelotalekura, eta gero Victoria Eugeniara, Astoriara, eta hori dana euskeraz orduak eta orduak, hori eskemak aldatzeko sistema indartsua zen. Ikustezan, hone funtzionatzen du, hone balio du, eta gaina jendeak bere poltsikotik ordaintzen du, honea etorri eta gustora egoteko, eta etxera plazer betean joateko, euskara edertasun iturri izan daitekela antzemateko eta horrekin pozik egoteko. Horren balioa ez da urrearekin pagatzen, eta hortan oso importanteak izan genitun Antonio Zabala, Antonio Arruti, Juan San Martín, Alfonso Irigoyen, eta behar bada, baten bat behar bada ahazten dut. 4 euskaltzain horiek behintzat punta-puntan ibilizian egiteko horretan 21 urtez. Hori eginda, esandako euskararen erabilera areagotzeko esparruan. Eta zer eginda euskaldunek euskaraz idazten eta irakurtzen, jakin dezaten eta erabiliko duten euskara hori landuago izan dadin. Zer eginda euskaraz apenas dakiten horiek euskara ikas dezaten. Hori baita guztia acquisition planning, hori baita eskuratze plangintza. Jakina, eskoletan eta aurrez aurre euskaltzaindiak ezin zuen eta ezin du eragin. Bai aldiz, zehar bidez, esparru giltzarrietan. Garai hartan, orain ez, baina garai hartan, orain nekez pentsa dezakegun izaera giltzarria zuen apaiz gaitegien kontuak. Handik ateratzen zienak zian gero, bakoitza bere herrian pulpitotik euskeraz eta bestela erderaz jardungo zutenak, eta hiek ondo alfabetatze baziren, hori zan asmoa, desioa eta ustea, euskara dotorean, pulpitotik jardunaz, jendeari hizkuntza eredu ederra, zabalduko zieten astero, eta batzutan astean behin baino gehiotan. Hortan, gestio handiak egin zian euskaltzainditik, hasieratik, apaiz gaitegietan, bertako ikasleak alfabetatzeko, edo bere kasuan euskalduntzeko. Horren oinarrian zian, azkuek, 1887an Euskaltzale aldizkarian espresuki esandako kontuk. Horra joan behar deu, hori funtsezkoa da, eta bide beretik zi joan, Elizalde Oñatin, bere Oñatiko, berezat funtsezkoa zan hor lan egitea, hori
biderkatze, multiplikatze iturria zelako hizkuntza ederraren eredua euskaldun guztiei banatzeko eta zabaltzeko. Bide beretizi joan, baina ikasle neskamutilentzat, euskarazko dotrina lanketa, bertako hizkera batez ere askorentzat etzen inundik inora atsegin, esatezan euskara baino gehiago erdara zela eta euskara eder batea pasatzeko aleginak egin ziren. Ikasle gaztetxoen irakurri idazketa lehiaketak egin ziren, luze zabaleko alfabetatze lana egin zen une batetik aurrera, eta D-tituluak eratu zian, oain astulta bagaude funtsezkoa zan, berdin Euskal Eskola Sorberrietarako materia lagungarria 8 urte arteko ikastola hiztegia. Zer eginda euskara handik isoineko janzteko? Batetik, euskara zaindu behar dela, 7 probintzietako agenda publiko ofizialetan txertatu da, eta kanpoko euskalari jakintzuen bidez erakutsi da, aizue, hau jende jakintzuarentzat ere hizkuntza garrantzitsua da, ez da zuei esaten dizueten zea ikulu zulotik ateratzea komeni ezten jarra. Euskal bidegileak aintzakotzat hartu dira eta bar. Lanik handienetako bat, euskal nortasuna babestu eta aldarrikatzeko alorrean identity planning horretan eginda. Euskarazko bataio izenak, lehen esaten nion norbaiti, nire izeba presentazion zen. Gaur maider edo izango litzateke. Erabateko iraultza gertatu da 20. mendean, jaioberrien deiturei obarkatu izenei dagokienez, bataio izenei dagokienez, bataio hitza agian oain ez da egokia, nahi ez da ginola esan behar dan, jaioberrien izenei dagokienez. Iraultza gertatu da. Eta ez gara konturatu. Ez gara konturatzen, eta debate politikoetan ere honek ez du lekurik. Hain izan da arrakastatxua, nun kasillas bat ikerrizatea ere normala iruditze zaigun. Honek, norbaitek esango du bai, zuen amez gaiztoen fruitu da hau. Bueno, hau perspektiba european planteatuko balitz, ikusi beharko genuke, han ere Amadeus zena Gottlieb bihurtu zela, Gottlieb batzuntzat, eta Liebgot besteentzat Doroteo eta Teodoro bezala. Kontu hauek zabala dira, gu ez gara hain bitxo arraro. Euskarazko deitura moldaerak ere euskalduntzen nahi dira, Etxeberria, CH eta Uberekin ziren batzuk, ez guztiak eta ez agian gehienak, Etxeberria, Teixa eta Bera pasa dira. Aguirre zirenak, agirre bihurtzen ari diren bezala. Baina hori mantxo doa, baina badoa. Horretan ere euskaltzaindia funtsezko iturri izan da. Euskarazko edo elebiko toponimia ofizialdu da. Urrutira joan gabe, Muruarte de Reta agertze zena, orain badakigu, bi herri juntatuz, Muru arte ederreta dugula. Euskarazko kale izenetan, merkataritza izendegian, bide seinalizazioan, lan handia eginda eta euskaltzaindia batzutan bere kabuz eta bestetan erreferentziasko autoritate moduan funtsezkoa gertatu da. Euskaltzaindiaren autoritatea honetan giltzarri da, eta horretxegatik kontuz ibili beharko genuke autoritate hori ez galtzen. Zenbaitetan badakit erabaki batzuk, eman dezagun, etxegarate eta mingarri gertatu direla eta kontuz ibili beharko genuke gai horiekin. Beraz, ze ebaluazio egin liteke 100 urtean egindako bideaz? Korpus plangintzari dagokionez, kodestatze lanean bereziki, oain euskara batua badugu. Hor dago. Baina ez dakigu zehatz, kodestatu dugun, eman dugun arau hori noraino aplikatzen den, euskaraz irakurtzen, idazten, hizketan ari direnen artean. Zenbatean dute arau multzo hori gogozko, zenbatean ikasten dute, eta zen neurritan zuzen erabiltzen dute, hori ez dakigu. Araua egin dugula bai, zen neurritan gizartearen eguneroko jardunean, batez ere irakurri idatzizko planean erabat txertatu eta etxekotu den, oraindik ez dakigu.
acquisition planning horretan lan handia egin du Euskaltzaindiak. Zehar bidez, eta beti esaten da eskola munduan asko aurreatu dugula, eta egia da. Baina kontuz, eskola ez da inon, eta ezin izan liteke eguneroko mintza jardun arrunt biziaren eragile nagusi. Hori ez dugu inoiz begien bistatik galdu behar. Prestige plangintza horretan lehen aipatu dugu asko egindala, akademiak kanpo dimentsioa areagotu egin behar du, gaur ere hemen hainbat aditu kanpotar ditugularik hortan ari da, eta garrantzitsua da hori. Identity planning edo nortasun plangintzan asko eginda, eta bada puntu bat lehen aipatu ez duguna. Guk badugu, iztun herri gehien dituzte, beren arazoak, beren ajeak eta beren arazo gordinak, eta bat badugu, gu nor gara, gu zenbat gara galderari erantzun nahi diogunean, erantzun hori ez dator bat. Eta horregatik, Euskal Herria zer da, eta nun hasten da, eta nun bukatzen da, eta zer esan nahi du, eta horren gainean, Euskaltzaindiak beste inork baino lehenago eta zuhurrago nire ustez hainbat azalpen eman ditu. Baina horiek oraindik ez daude gure gizartean erabat onarturik, nire ustez, eta onarpen zabalago horren bilaketan Euskaltzaindiak gero ere partaide izan behar luke. Aurrera begirako perspektiban, zer egin dezake Euskaltzaindiak? Bada gure artean, eta ez agian oso urruti, dioenik, Euskaltzaindiak corpus planning alorrean, ortografia, hiztegia, gramatika, egin behar zituen gehienak egin ditu. Eta beraz, hemendik aurrea zer egin handirik ez du. Atea itxita jute bai ere, ez da asko antzemango. Egin ado, egin behar zutena, gu ez gatoz bat. Izan ere bat. Hori corpus plangintza zer denaren ezagutza falta tekniko handia da. Corpus plangintza ez da behin betiko ekimen puntuala. Ez hemen eta ez inun. Behin da berrizko lanbide errepikako rabaizik. Bukatu ziren bestela aspaldi Real Academia Espainola eta gainerakoak, frantsesa eta bestia, baina handaude. Eta gainea, Euskaltzaindiaren eginkizunetan guztia ez da corpus. Hor dago, jaon zaila, 100 urte luzez, hainbat lan eder egindakoa, eta aurrera ere egin dezakeena. Jakina, aurrera begira, batetik corpus plangintzan eta gainerakoetan ebaluazio faseari oain arte ez bezalako garrantzia eman behar diogu, eta beste gauza bat ere egin behar dugu, guk egitez badugu, beste norbaitek egingo baitu, gure gordez. Euskaltzaindia 1919an sortu zenean, hemengo marko instituzionala erabatekoa zen. 1980 ingurutik ona bestelakoa da. Lehen Euskaltzaindiak egitekoa zituen eta egite zituen hainbat lan, gainera, eskualdatu egin dira, lehengo D titulua, orain ega izango da, edo hizkuntza eskakizuna izango da, baina lekuan lekuko herriaginteen gestiopera pasa da. Eta hori bezala, bertsolari saioak, da beste hainbat, Euskaltzaindia poliki-poliki ustez egokiena den instantzietan utzi ditu. Ez zaizkio kendu Euskaltzaindiari, berak izan zuen argitasuna horiek, ustez, marko berrian egokiago izan zitezken lekuetara berbideratzeko. Baina jakina, dana besteek egiten badute, dana herriaginteek eta unibertsitateek egiten badute, orduan, zer gelditze zaio Euskaltzaindiari? Nun dago 1919ko guztia Euskaltzaindiak egin behar dutik, beste formulazio horren arabera Euskaltzaindia ondar erakunde instituzio residual bat besterik ez da. Bi puntamutur hoien artean erdibide bat aurkitu behar da, eta asmatzen jakin behar da, zer den gure egitekoa eta zer den besterena. Hor asko irabaziko dugu guztiok, eta Euskaltzaindiak inork baino
gehiago. Eskerrik asko.